Zergak dira azken finean herritarrok zein enpresek erakunde publikoei ordaintzen diegun hori. Gero ondo bidean diru horrekin gastu publikoak ordaintzeko. Azpiegiturak, langile publikoak, soldatak, pentsioak, hezkuntza, osasungintza. Bi motatakoak daude ordaintzeko moduaren arabera. Zuzenekoak eta zeharkakoak. Zuzeneko zergak. Zuzenean pertsonei edo enpresei eragiten diguten zergak dira. Guri aplikatzen zaizkigunak etekin bat lortu dugulako edota ondasun bat erabiltzeagatik. Zerga mota horren barruan, ezagunena PFEZ da. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga. Beste batean azalduko dizuet sakonago. Zeharkakoak aldiz kontsumoaren araberako zergak dira. Erosi edo kontsumitutako produktu zein zerbitzuen gainean ezartzen dira eta salgaien prezioan eragiten du. Bai bentzat azken eroslea bazara. Mota honen adibide garbiena da beza.